komunikabideak, ez? Eta bueno, orain nabil pixkat buelta Euskadi datorren naiz, dala 10 egun bizitzea, berriz, 11 urte eta gero. Eta bueno, aholkulari bezala nabil, ba, pixkat enpresa eta instituzio hori, ba, arlo digitalean sartzeko, ez? Eta bueno, erronkak, erronka daude milioi. Osa, benetan, eguneroko bileratan esaten dut, madre, uste nun hau ja superatuta zegoela, baina oraindik gauzak kostatu egiten dira sartzea, ez? Nik hemen jarri ditut, hiru erronka lotzok ja mentzio batu ditu, baina behintzat orain ikuste ditutenak oso azkar datozena, eta orain munduan, mundu digitalean edo dauzagun erronka importantena. Alde batetik, ni beti honekin hasi naiz, eta beak esan du mugikorra, baina mila aldiz errepikatzen duten berdin dio, no, enpresa batera jun, marketing arduradun bat egin zen, eta horrendik ez dut egin. Eta esatik zut horren, mundik bihotuta da horret bilera bat, enpresa handi bat egin Bizkaian, eta web horri bat, eta nire hain esaten ez da web horri proiektua, ez da proiektu digitala, zure eskaparate digitala, eta batez ere mugikorra ez, eta hola hor, eta horrendik kostatu egiten da ikustea. Eta hori esan, mundu aldatu da, azkenen informazioa konsumitza jarritzen dugu, aurre grazia ditzen nengo handi guztoko tipu batek blog batek jarrizun hori. Nola dara egun urte esaten zen, jende antisoziala zala trenean, danak periodiko bintzo dudalako, eta horren antisoziala gara behin beste teknologia bat egin. Azkenen, konsumizioa, informazioaren konsumizioa berdina da, baina beste herramienta bat egin. Hortu, mundu aldatzen da, baina azken berdin jarrizen dugu, eta biskatz, grazia dit eldia la marmota. Beti datoz da gauzak, bueltak bat dute, baina azkenen, basea iguala izan. Nik lehenengo erroka, eta niretzako garrantzitsuena eta beti buruan eki behar duena, mugikorra. Mugikorra esateten da pixka multikanala, ez? Baina mugikorra batez ere, zeren smartphonearen penetrazioa horren azkar etorri da, nik esateten hori, guaindik, osea, sarea jat guztiz mugikorra da, eta gertatu dena da, on eta off beti hitz egin da mundu hori, mundu digitala, departamentu digitala, ez dana digitala, eta ezak, desagertzen ari da, batez ere, konsumitzaiarentzat, audientziarentzat, beraiek ez dakite jaldean on edo, ose, dana da on, ez, azken mugikorrak dana sakela maren badaukagu, ose, on off, ja, enpresak eta erabiltzen duten terminologia da, berri konsumitzaiak jaz dugu lertzen, ez. Eta hori nola eraman, hori instituzio eta enpresan aldean, eta niretzako hori da erronka zailenetako bat, batez ere, abiadura batik, ez, bertatu dana da, oso azkar etorri da, lau bosturtetako aldaketa eta ez genu nien ez horrelako aldaketa potente bat izan. Eta beste gauza bat, mundu guztia berdin etorri garanea, normalean teknologiak gara beti estatu dut eta, erresuma batuak asten zian, jendeak gauza bereak erabiltzen, eta gero gero pixa batzetik, eta pixa ikasita gauza zer egin bardien, batzetik jun izan geha azkeneko urte batzu berandoago. Ni Google-en hasi nintzenean 2006-en, goratzen ez Espainia zeon, bi urte atzeago UK edo US edo merkatu. Mugikorrak sartu dira, inkluso beste herrialde ditu baina azkarrago, eta errepete ez danak ligarra dina gaude. Eta ez daukagu, ba, hauek hau dute dute ikasteko bi urte dauzkagu biskata adaptatzeko, ez, hemen danak ligarra dina gaude, eta berrezkia dori hori aldura hori nola, ez, eta hori niretzako erronka handa. Eta hori beti ikusak, adibide jartzitu, ez, tabernaria dia hon, ezkontzak dia hon, kuadrilla dia hon, kontzertuak dia hon, osea, ja ez dago ez, eta tokeleku bat, autoak, beti hau, ja, ez da peligroso ba, baina, figartzen azte mazera, jende asko da bilon autoetan WhatsAppak idazten, industrian ikasko hitz egiten industriako jendearekin, eta ez dute da, hori ez dago hori zifan erekin. Eta, eta zuk ez dakazu mugikor bat, ez? Eta zuk ez dezu zure laneko informazioa mugikorrean egiratzen, ez da? Orduan, hola, esitasun hori, me gustatzen zego, eta esi hori esan nahi duen. Mintzat, orduan, konturatzen ez da, baita zuek hon zaudetela, denbora guztian, eh? Hegaldiak, niretzako beti esatez, hegaldiak ezagertzean, toki bakarra, koberturarik ez zegoena, eta bintzat, lopuruzka botantziko, eta gero ez da, hegaldia gutxiago diago, guain nire garen diago, wifi adekin, eta bat. Eta, bueno, hori, txistetxo bat, eta oheak, hemen, bese, pareja guztia dauzkie, bronkak ohean mugikorra erabiltzea gatik. Baina, bueno, azkenen, kalkulatzu da, lehen urtean, mugikorra egun da, berroita maraldiz, gutxi gora bera deslokatzen dugu egunean, hori, media bat, egun da berroita maraldiz, egin zemat abil sartzen gen, zemat interakzio, mikromomentu dauztagu, gure mugikorrarekin, bai WhatsApp, bai sare sozialetan, bai albisteari ikusteko, edo, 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 edo,
hau, 2005-eko itzerabilena etzen ez da hitzen izan. Osa, emotikono bat zen. Ja, imaginatu du, ezkuntza ere aldatzen hasten da. Eta bueno, mugikorra aztenean, hau da, azteneko posturretan, estatu edutan, egon den aldaketa, medio desbeinetako kontsumoetan, denbora, eta ikusten duguna da, mobila, mugikorra zortzidik, hau eta guztia pasatu da. Eta beti, abia bi, dura hori azkar, oza, oso azkar dikoa. Zer gertatzen da, Googleen, ja, 2012an lan egiten ere proiektu importantena zen, nola monetizatu mugikorretatik datorren trafikoa, eskritoriotik zetorren hau zela, ez? Eta hori Google entzako, munduko enpresei nola den entzako, hau oso arazta hondia izaten ari da, zen. Anuntzio pila bat hartze ditu bilaketan inguruan eskritorioan, eta hori nola transposatu mobilera. Lako batera txiki batera, klikutxeago egiten dira, eta, bueno, nahiko lan hona egiten ari da, baina pixkat akojonatuta egon dira. Eta, oso, da, enpresa poder txua, baina baita problematika berdinakin eta enpresa eguneko egun digital bat, eh? Eta imaginatu ze aldaketa horiek nola datazen. Eta hori, ba, pixkat aldatzen da, abeita webera edo internetera sartzeko atea. Eta, esaten zu, Twitterreko atea, baina Twitterren edo ITB-ko ateak dira 2000 edo, eh? Bai telebistatik, bai internetetik, bai sare sozialetik, bai komunitatetik. Eta hori nola kudeatu, eh? Nahiko ez da, eso. Eta hori, eta enpresak ez da dituzu eta instituzioak, ba, hemen esan nuke nahiko pelotas. Eta normala da, baina lan batez ere niretzako garrantzitsua da mentalitatea eta arazoetaz konturatzea. Eta normala da pixar atzeratuta gotea, baina pixar mentalitatea dugu. Eta bigarren erronka baita, lotxok komentatu dola, hau 2005an ez Twitterrek zala 2000 dateratu batzerekin ze gauza garrantzitsua falta eskartatu dian, ez? Aurreko urtean Twitterren eskartatu dian gauza garrantzitsuen ez bat. Eta bertzen du, nint bi tendentzia ikuste ditu. Gaza, ez? Bi tendentzia ikuste ditu, eh? Ikusten, zitatzen bazate, gertatu dian gauza guztiak, ja, formatoa mugikorretakoa da, eta denak, edo ia denak, bideoa dute instalatuta. Osa, bideoa izan da notizia, ez? Saretan distribuitu da, baina notizia azkenen bideoan eman da. Eta azkenen sare sozialak bideo plataforma bihurtu dira. Dala bi urte oiru Facebook egin zuen saltoa, lehen urtean Twitter ere sartu zen, eta zei da gertatzen, New York Timesek sartu zuen lehen, 2018-ko interneteko 180%-ko trafikoa bideo ez dago. Mugikorra geroz eta potente bat, lau gea geroz eta irikikoa, giga gehiago dauzkagu, plataforma guztiak bideoak sartzen ari da, eta bideoak azken atraktiboa ari da, eta jende ba, bideoak ikustea sartzen ari da. Hori ere nola trasladatzen dugu, ez? Nola trasladatzen dugu, zuek egi da, bantai bat respekt, zuek produktua ia dena bideoa da. Baina bideoa ez daukan enpresa edo komunikabidentzak eta bat, nahiko erronka. Eta publizitatea ere baita menzionatu duzu, baina azkenean publizitateak hemen indarrasko daka. Ja, OMD estatua dutan, ari dira haien bezero handiei esaten, telebistan inbertitzen duten euneko eun eta goitamos bitartea online bideoa esatzeko. Eta horren ez zinpatu dut bidezake komunikabideetan. Euneko amarro eta gustori ez bali mala beraien arlo digitalera pasatzen, eh? Baizik eta kompetentzira edo sare sozialetara, ez? Hemen erronka nahiko fuertea da. Osa, nik ez daka soluzioa, eh? Daka dana da, hemen erronka bizat eta zerazteko gaitasun. Bueno, hemen, adiez bideoa eta erabiltzen, ba, politikari asko hasi dira, guain, kampaina perpetua ontan gaudenen, ba, idioma edo izkuntza berria bera biltzen, komunikabideak ere erabiltzen hasten dira. Hau ikusi duzute, kuartu milenioko, kantatzen hasten dira, eta, bueno, beste programa bat hartzen dute bideoa hau, eta erabiltzen dute pixka parra egiteko, ba, hori viralizazio hori sortzeko, komunitateak sortzeko, ba, haien inguruan, ez? Bai, bai, zero beste Movistarreko kanalentako likes programak, eta baita leitmotive, ba, berri hartu dut, eta jolasten bideoarekin bintzat, haien audientzia bat bintzat, beraien inguruan egitzen. Eta, publizitate mundura berez pixka titzulita, guk, nik YouTube-en lan egin bastant urtan eta gurtuten ginen gure argumentarioa joetan ginenean enpresa hondi batera zan behitu. Zu telebistan inbertitu, porque zure kobertura hondiena, euneko
biztanleriaren uneko handiena telebistatik lortuko duzu eta orain telebistatik lortzen da, eh? Baina, eta entre esaten genio, baina gero puntu extra horiek lortu nahi bali badituzu onlinera edo YouTubean, YouTubean ingo. Hori izan da, bideo digitaleako lan egin dugun pertsonak erabili dugun argumentarioa. Zer gertatzen ari da, horren pixka aldatzen ari da, esaten estatu dautan jasi dira esaten ez ez. Lehenengo egin zure mixa interneten, zure target hori, batez ere, target gazte, berrogeita marti berako target horrekin, eta gero erabili telebista, bere gainean target hori kobertura lortzen. Horren pixka, ja, mentalia dela aldatzen. Eta hu, gero ez eta, indarke jo hartzen kumoan, ez pixka, dana nasten nari den evoluzio horretan, ez? Ba, telebista digitaletan, smart TV bat ez zer da, online edo telebista da. Osak, aldaketa asko publizitate arloan, eta gero, aldaketa horiek komunikabideetan impacto ondia dutuko dute, eta denbor epe laguen. Piskat ikusteko, saretako ze impactu daukan, eguneko laro gehiak Twitterreko Espainia hau Espainikoa da eguneko laro gehiak bideoa kontsumitzen du Twitterren, ia eguneko berrogeiak egunero, eta gertatu dena da, azkeneko urtean, bueno, esaten da, 2019ko amairu bider aziko da bideo, sare sozialetan ikusten dugun bideon denbora, baina eske azkeneko urtean, 2014 bukaeratik 2015ra, 150 bizigo da. Osea, azkuntza biena orain eduki dugu, ez? Nik uste jarraituko dugula, hurrengo urtea dela, eta gero ja, eta nantzela pisatiak saturatzen hasiko gara, baina, justo gabe, momentu honetan, bideo, mugikor bideo sare soziala lotan, sekulako azkuntza izaten ari dut. Eta, bueno, autoplay edo, bai, hori bat sare soziala gehiak autoplay hori erabiltzen dute, batez ere, jendeak bideo gehiago ikusteko, automatikoki bideoa ja mugitzen hasten da, ez? Zer lortu du Twitterrek adibidez visualizazio osoa ehuneko, osea, 7 bider igotzea. Trukito honekin, eta ez da... Autoplay hori ez? Autoplay. Hori batez ere egin da dago, baita, publizitateako, ez? Osa, esan, eta anuntzio, bideoan anuntzio horiek, etekina izateko, eta hor dut, karo, marketing beti izateko gara, ez dute jendeak ez dut nire anuntzio ikusten, bueno, Facebooka esetan autoplay jartzen, ondo joan zitzaion, YouTubeek jarrituzun eta Twitterek jarritu du. Eta azkenen lortzen ez duna da, zure mugikorrean, ba, bideoa automatiko giaztea. Hori ez dut. Ez. Dute edo ebiliko dute? Twitterren badago ja. Facebooken badago ja, eta YouTubeen baita. Agian wifi-a, segun hori lakazen parita, bakarrik wifi-a kinda daudenean gertatzen da, baina segurena, hori ez dut. Edo aktualizatu da, baina. Horrek zazpi bider egiten du ikustea, eh? Eta nik, hirugarren erronka, mundu, erokeri honetan, ez, nola lortzen dezuna arreta, eh? Eta nik hau, nire lankidekin pixka presentatu genuen pauta batzuk emanen iztizuen, lehenengo, hori, abiadura, geroz eta azkarrago, geroz eta atentzio gehiago lortzen da. Microsoft Kanadan egin du estudio bat, zato da, pertsonek 8 segunduko atentzio da maten dugula eduki bati mugikorrean, eta arraiak behatzi bat ari batzen dira, osak, superatu egiten dugu. Eta bueno, markak eta nahiko, markak azkenen ari dira hori bideo natibo erabiltzen, bideo natiboarekin asko eta arreta gehiago egitezu, batez ere autoplay hori dagoelako ere bai. Esaten dugu oso azkar esplikatzeko bideoan zer dago, ez? Lehenengo segundu horiek erabili atrakzioa lortzeko, eta geroz eta motzagoa bideoak eta geroz eta inpaktu gehiago. Bai, hau, dako belen anuntzio bat, nik gustatzen zait, claro, edukiera beti luzera baino garrantzitsuagoa da, osea edukia garrantzitsuagoa, osea edukia oso ona baino bada, berdin dio bideoa ze luzera da kamera. Claro, hori pixkat relatiboa da, ez? Alguni Ikeakin behin esanien bideo horrek zula inoiz, egarrak ez da izango osea esesbetan, 2 minutu termikoa, eta bideo oso nazan eta jente, guzti guzti bukara ino. Nire hitzak tragatu barra ezagitu, eta azkenen, oso anuntzio nazan eta jendearen ekantzatzea lortu duten, eta bueno, azkenen edukiak pixkat garrantzitsua godak dira. Nik askotan hori anuntziatzeekin hitz egiten dudanako. Eta hori, pixkat, ba, segun ze anuntziatzkazun, ba, izanintzak zu erantzik erantzun berdina. Bai, bi segunduko espo bat egin edo bi minutuko espo bat. Eta hori, influencer, uste, ez dut nola erabili hitz hori lehen oska, baina
pertsona bat atraktiboa da palima dakazu, erabili segun, lehenengo segunduan, 0 segunduan, ez? Eta hau filarik Clintonek ondo egitu dute, zer? Bideoa honekin hasten dira. Hau da bideoko lehenengo frame-a, lehenengo, ordu, gero play ematen dezunen, aldatu dut eta hasierak ikasten da. Lehenengo frame-a, jala filari Clintonen, ordu, ja, segituen hartzen dezu. Hau, bueno, gero soinua, autoplay hasten da momentuan, soinua ez dago, bakarrik zubidea ikusten dezu, ez? Orduan, beti esaten da, hori, esaten dugu elementu bizualak eta tekstuak erabiltzeko, jendea berriz atraktiboa egiteko jendearen zat, ez? Hau, kitkaten amitza, eskatasun da zuri hitz egiten, ez? Ba, zeren desan gaur, esaten, jarri volumena, anuntza ikusteko, eta hemen sextak, sextako notiziasak, hau, asko erabiltzen ari da, eta sekurako arrakastakin. Eta hasten dira, lehenengo frame-a, ja, ze notizia da, erakusten. Erabiltzen ari da, trukito hauek, imaginak eda jarri baino lehen hau, lehen, ja, esaldia jatzi zu, zer erakusten dut. Eta, bueno, nik uste, hau ediala, erronka nagusinak, lehenengo hori, mundu mugikorrera nola pasuak eman, bideoa nola erabili kanal guztietan, eta erokeri guztioetan bidez arreta eta audientzia lortu. Eta marketing aldetik, hala ere, nik askotan, enpresa erronka ondina ez da marketing digitala nola egitea. Aztu pixka marketing digitala eta marketinga mundu digitalean egitea baizik. Osa, nola aiatu kontsumitzaia audientzia horrena, ja digitala dena, ez pentsatu bakarrik kanal digitaletan, baizik eta marketing, zure betiko marketingan, kanal berriak sartuta. Eta hori da nire aurkezpena.